bi estaz, zuzara edo zuzaude, li estaz, mutila, eta xi estaz, neska, urala edo uralago, ni estaz, gu gara, gu gaude, bi estaz, zuek zarete, eta hili estaz, haiek dira, edo haiek gara. Eta berdin izan horrein guztiekin, 18. orrialdean ikusiko duzue, estiz ibiltzen badugu, lehen handara, ni nintzen, ni nengoen, zuzinen, gero aldirako esan dugu estos dela. Orduan, guztiak egita, ni izango naiz, zu izango zara, ura izango da, eta baldintza eta ondorioan, aipatu dugu, baldintza asko se partikula, orduan se ni estuz, ni estuz. Gaur ez esan dugu, ni banintz, nintzateke. Edo ni banengo, nengo. Eta bat. Agintera, bi estu, hau da, zu izan zaitez. Adibidez, izan zaitez ona, izan zaitez zintzoa. Izan zaitez ona, esateko, esango genuke, bi estu bona. Izan zaitez jatorra, zintzoa, bi estu nobla. Bi estu nobla. Izan zaitez bihotzonekoa, bi estu gonkora. Eta bat. Eta subjuntiboa, ni izan nadin, edo simpleago esan da, ni izateko, ni ez dakizer izateko, badakizer. Hori esperantoz, por preposizioaren bidez egiten da, eta porque ni estu, ni izan nadin izango da, edo ni egon nahi. Badakizue, eta ez badakizue orain aipatuko dugu, berdin data, aginteraz, euskeraz, joan zaitez, esaten da, egon zaitez, etor bedi, lagun hori etor bedi, nahi duenean, oso gutxi erabiltzen diren formak dira hauek, baina etor zaitez, egon zaitezte, hori gehiago erabiltzen dira, baina badago nor bere buruari agintzea baita ere. Adibidez, nik esan dezaket zu joan zaitez, baina nire buruari nola agindu, nola esan behar diot, nire buruari joan dadin esateko. Kasu horietan, lehenengo pertsonan subjuntiboa erabiltzen da, eta hori euskeraz esaten da, ni joan nadin, subjuntiboa erabiltzen da agintera bezala. Edo zaharrek oso erraz esaten dute, ni zorionez azpeitian bizi naiz, han euskaldun asko daude, eta zaharrek tabernan batean, zahar batek esan dezake, noan etxera, esaten dute, eta noan etxera horrek zer esan dugu, ni joan nadin etxera, bere buruari agintzen dio, noan etxera. Hori esperantoz ere berdin egiten da. Eta subjuntiboa erabiltzen da agintera osoa egiteko. Orduan, ni joan nadin etxera, esperantoz esan daiteke, mi iru jainen. Mi iru. Gauza bera da. Eta ikasik dituzu, adiz denbora. Eta orduan, adiz denbora hauek jakinda, berdin aplikatzen zaizkie aditz arro guztiek. Zuek espalakizue nola esaten dan maitatu, iztegi batean begiratu ezkero, maitatu, ikusiko duzue, ami esaten dela, maitatu, eta orduan, nik maitatzen dut, nola esaten da nik maitatzen dut. Esperantoz ez dakizue, no, gatzekoa, nola esaten da nik maite dut, edo nik maitatzen dut? Mi ami. Nola da? Mi ami. Ni? Orain aldian, Bai, esan, batek esan du, Ni amaz. Ni amaz, oso ondo, orain aldikoa az delako, Orduan, nik maite dut, edo nik maitatzen dut, ni amaz. Eta nola esaten da nik maite duen? Amiz, norbaitek esan du hor, ni amiz, izango da, nik maite duen. Eta nola izango da nik maite izango dut, edo maitatuko dut. Bai, altu, bildurik gabe. Nola? Etorkizuna, geroaldia, nola da, begiratu txulatan? Amos, os, geroaldian, os izango da. Eta baldintza edo hipotetikoa, nik maitatuko nuke, nola izango da? Ia, ausartori... Bota? Mi amos. Amos izango da, Treboi. Hori da. Eta maita ezazu, falta zaiguna. Maita ezazu, mesedez, maita ezazu. Nola izango ditzatu? Amu, erabiltzen dalako aginterako. Eta horrela, ez dakit, idatzi
idatzi esperantoz skribi esaten da, eta irakurri legi esaten da. Orduan, mi legaz irakurtzen dut, mi legoz irakurri nuen, mi legoz irakurriko dut, mi legiz irakurri nuen, eta mi leguz irakurriko nuke. Eta ez da beste misterio hori abitzak. Eta zuk irakurrezazu, agintera, legu, bi legu izango litzateke. Izango litzateke ez, ala da. Oso ondo, mila esker etorri zaretelako, Dankon esaten da, eskerrik asko, esperantoz. Dankon profia txesto, kai fartu gone, osasuna guztio. Eskerrik asko.